Naiara Alonso eta Trini Olabarria, kaixo. Sabilen gaude, orain gutxira arte, Sastreria Mujika izan den dendaren ondorengoan, ez da, lokal berria daukazue, Barrenkalen bertan, aro berri bat hasi duzue, baina ibilbide luzeko negozio bati jarraipen emateko. Bai, oindala 100 urte hasi zen negozioa, Sastreria Mujika Barrenkale batian, eta generazio batzuk eta gero, nera 19 urtekin hasi zen lanian Javier jefe langile bezala, eta bertan 30 piku inzitxuen, langile bezala, eta gero 2000 urtean Javier jubilau zanean, bera jarraitzu zeban negozioakin beste 25 urte. Errentero bezala. Hori da, Barrenkalen. Eta oin, etapa berri bat, azten dugu, nerekin aurrian. Zuzeu zaitugu Naiara, orain negozio buru berria, urteak enpresagintzan eman eta gero, ez da hori ohikoena izaten? Ez da, bape oizkua, niri enpresa mundua gustatzen jat, baina nire ama jubilazioa gertu zaukanean, zinitzan bueltaka ez, penia zala, momentu horretan ezaguan inobez asmuakin jarraitzeko negozioa, eta penia mute zoztan. Eta orduan hasi nintzen, bueltaka sekula pentsau ez nebana, ez? Zehetxik ez, dendiak negozio hau hartu. Hasi nintzen pentsatzen, eri guztau itxe jatela negozio hau, eta zehetxik ez, azkenian enpresa bada, eta zen eban hau enpresa egintza ikazia, ez da etorriko gaizki. Eta Trini, bazuk esan moduan ez da, 2000 urtean errelebo hartu zenien Mujikatarrei, eta orain lekuko hartu bezu, kasu honetan alabak. Zer suposatzen du horrek zuretzako? Posposi, zagatik. Hau izena niretako, benetan, kasi nire bizipodu guztia. Beste gauz asko epiditxut, baina asko guztago izan jat. Eta esan zebanean berak dendia gustatzen jakola, esan eban aurrera, haitxak esatez otzan ez. Hori kentzeko burutikan, baina ni hain gustora bizi zen naiz lan honekin, pentsatzen eban berabe oso gustora biziko dela. Eta nik uste dut suertia eukiko da dela, asko balio da lan hontarako, eta notatzen da, zerra txikitzen dau lana, kostau barik. Kontua da, gauzak asko ari direla aldatzen, eta gaur egun ez dela nahikoa, atea ireki, eta norretorriko zain egotearekin, ez da? Zertzu egin behar izaten dituzue? Nila ondala urte batzuk dendan hasi baino lehen, hasi nintzen pixkatxo bat sare sozialak mugitzen, ez? Poliki izaten jo, hemen gaur egun gero eta garrantzitsu bada, ez? Hasi nintzen hori Instagramakin, eta poliki, geixegi bestau bitxe, baina bai euki dau eragin azkenengo urtetan, lehen jentia batez be ingurutik etortzen zana, ez? Batez be baiarakua, eraginez, sare sozialen eraginez, hasi jaku hori handitzen, ez? Eta hori etortzako jentia, Bilbotik, Donostitxik, Iruñatik kasu batzutan bai, Euskal Herri guztitxik esango ginoan etortzako jentia, eta hori sare sozialen eraginez da. Gaur egun oso importantia da. Eta kontuan izanik gaur egun hainbeste aukera dagoela, merke erosteko ere aukera dagoela, zeintzu dira ez zuen etxairik handienak edo zeri egin behar izaten diozue batez ere aurre zuen egunerokoan? Batez be gaur egun nik uste dut interneteko salmenta dela etzairik handixena, ja inkluso trajetan eta existitzen dana. Baina, nik uste dut, naiz eta horrek min asko egin, portzentaje batian guztiz ezingo dela, ezingo haitxustela guri guztiz kendu, ez? Guk emuten dugu beste gauza batzuk erak ezin da benaten. Izan duzu administrazio publikoen partetik inolako laguntzarik izan dirutan edo bestelako gestio edo kudeaketa laneterako? Bai, badare laguntza batzuk mek justo deitzen diala, eta kasu honetan da negozio berri bat zabaltziarren edaukozun gastuak, obrenak eta instalazio gastuak eta zati bat ordaintzen dabe. Eta laguntza horre begisa esan, olako gauza batek eskatzen dutzun esfortzu ekonomikoakin, lagundu asko eskertzen dira, ez? Eta alde horretatik bai eduki dugu laguntza. Gentia bai konturatu bida da, herriko denda guztiak izten baldin badia, ez da belaukiko beste remedioik internetez erosteko, eta orduan igual ez da izango lako erreza, eta gastuak ez da izango lako dana gratis ikartzia, bidaltzia, eta daukenian guri arrapauta ez, orduan ez da izango olakoan. Eta, nik uste poliki jentiak hori bentsau bida da bela, ez? Nora doi arren irua, ez? Eta ekonomia zirkularren
garrantzia eta guzti hori. Eta iruditzen zaizue pentsatzen dugula horretan? Nik pentsatzen nahi dut pixkat badaula jentia baietz, badau jentia baietz. Ez da izango geixena, eta nik uste dut gazte-gaztiak diala igual gutxien, baina nik uste dut poliki hori pentsatzen nahi dut, eta badau jentia nik uste dut bai saiatzen dela, errixan erosten.